intentsitate handiz bizi izan ditugu jaiak. Egon gera lantalde bat dakagu erasoi erantzuteko eta puntu more bat salaketa jasotzeko, eta egon gera egunero bilduta lanean erantzunak salaketa jasotzen, erantzunak koordinatzen, eta batez ere egon zan egun bat astearteko eguna, aurreko eguneko goizeko 5:00 hurrengo eguneko 5:00 arte, 24 ordutan jaso genitula 7 eraso gure puntuan. Eta hor tartean gure kideetako 4 egon ginen gora eta bera, Osakidetza, Ertzaintzan, salaketetan akonpainendua egiten. Nik uste azkenean, berez txanda bera ere bada gogorra, askotan ez dakizulako telefonoaren beste aldean edo gerturatzen zaizun pertsona horri nora egin arreta hori, ez gera profesionalak. Orduan saiatzen gera, ahalik eta modu gozoenean egiten, aber zer behar dituen pertsona horrek momentu oro, horiek asetzen eta Amaiak esan duen bezala laguntza behar balin badu, nunbaitera juteko edo laguntza hori eskaintzen. Egi izan nahiko kaotikoa izan zen egun hori, ibili ginalako gelditu gabe, gure artean ere ezin koordinatu, beraiek beste puntan zeuden bitartean gu jarraitzen genituen erasoak jasotzen, eta estresantea alde horretatik, impotentzia alde bat ere batzuelako, azkenean jotze zeralako pareta baten kontra ezin dezulako gauza gutirik egin. Horregatik hartu genuen erabakia, gainezka geundena eta ez zela konpatiblea gu hola egotea zoratuta taldekide guztiak eta turnokoak izututa ere. Eta orduan koherentena hori zen, porque ez zen posible gu egotea puntu moreko lantalde guztia jaietatik aparte, beste mundu batean erasoi erantzuten denbora guztian, eta aldi berean egotea kontzertua, bazkaria, eta ez zen koherentea horrela jarraitzea. Horregatik aukera bakarra hurrengo eguna bertan bera uztea zen. Alde horretatik egia flamenkada deitu genuela goizean goiz, eta egia mugimenduak ere, oso, ez dakit, azkenean mugimendu oso batek eman zuen erantzuna, hori ere, egia esan hor babes puntu bat bai sentitu genuen. Eta bai gu eta baita erasotuak ere bai, hor egonda eta ikustea behintzat, mugimendu oso bat eta gune oso bat hor dagoela, beraiei ere eskerrak guregan konfiantza hori jartzeagatik eta etortzeagatik, guk eskaini ditzazkegun baliabide hauetara, egia ez gerala profesionalak, ez ditugula baliabide asko, baina ahalik eta saiatzen gara, ahalik eta ondoen bideratzen hori. Emakumean askatasunan kontrako erasoetan bereizketa horiek ite dian bitartean beti joko dugu jerarkizatzea eta ondorioz eraso batzuk beti geldituko dira askoz ikusezinago, eta horiek sufritze dituztenek askoz legitimidade gutxi sentituko dute horiek azaleratzeko, esango telako, nire txorak egia dira, baina naiz hasiko orkestra bat montatzen, batek ipurdia ikutu ditelako edo ez dakiz zer esan ditelako, ez? Eta ondorioz hor gelditza da horrelako espazio edo eremu oso handi bat, nun erasotzaileak libreki ibili daitezken, badakitelako horrek ez duela ekarriko inolako zigorrik edo inorrek ez diola geldiaraziko horrez, eta hori arriskutsua da eredu hori sustatzea, eta aldiz baldin badaukazu kontzientzi pixka gehiago erasoen inguruan eta sensibilidade handiagoa, adibidez herri mugimenduetan indan lanketen ondorioz bada ona edo egon berko lukena behintzat, seguruenik horren arabera ere jokatuko duzu askoz gehiago, ez? Eta askoz serioago hartuko dituzu eraso mota desberdinak, publiko ingo dituzu eta emango diezu ere besteei emate zaien garrantzi sozial berdina. Niretzako batez ere hortik handator, eta gero egon daiteke ere elementu bat, eta da instituzioek eduki dezaketela bildurra horrelako gauzek ekar dezaketen kostu politikoana. Ez da bat ere ondo gelditzen zure herriko festuetan ez dakizen bat eraso egon diala esatea. Baina realitatea badaudela, horren horren begiak itxi ditzazkezu eta iskutatu, edo ikusi dezakezu publikoin eta esan behira, goazen honekin zerbait itea. Aurkitu gera egoera batzuetan, gure salaketa puntura etorri baino lehen adibidez pasa izan direla udaletxea jarritako puntu hortatik, ez? Baina puntu hori 10:00 arratsaldeko, suak baino lehen 10:00 itxi egiten da, gau osoan puntu hori ja ez dago erabilgarri. Oso importantea iruditzen zaigu goxotasun hori eta babes hori sentiaraztea lehenengo momentutik. Azkenean zuzatoz, bizitako guzti horrekin da, orduan, zoaz konpartitzera ezagutzen ez dezun pertsonekin, baina ez dakit, behar du arreta hori eman, goxotasun hori eduki, hori da.
eta gero hori errespetatuko zaituna eta epaituko ez zaituen norbait edukitzea denbora guztian. Azkenean ezinbestekoa ikusten dugu egotea puntu morea bezalako espazioa gure gunean horre ematen diren eraso guztien kudeak eta bat emateko eta kontzertua baldin badago gelditu ahal izateko eta erasotzailea bota ahal izateko eta guzti hori koordinatzeko beharra ikuste genuen puntu bat egotearena eta brigada batzuk, ez? Eta ere jasotzen dezula como sarearen babes hori, ez? Badakizu jungo zerala eta topatuko dezula, ez, emakume sare bat dago horren atzean azkenean, ez? Ez da zure hitza dudatan jarriko. Bai, askotan ematen zaigu mezua beti da salatu, ez? Osea, eta instituzioetatik edo komunikabideetatik askotan da beti salatu behar da. Baina ez zaigu kontatzen gero horrek bigarrengo parte badakala eta behin salaketa jarritakoan zuk bakarrik inberdiazula aurre horrek dakarren prozesu administratibo guztia, ez? Dana oso gogorra gaina, ze etengabe galdetuko zaizu berriro zer gertatu den, behar bada ez zure beharren arabera, ez dizute utziko kontatzen zuk nahi dezun bezala, baizik eta bakarrikan galdetuko dizue behaientzat garrantzitsuak dian gauzak, eta behar da zuretzako beste batzuk dira garrantzitsuak, ez? Edo horregatik hitz egiten da asko ere berbiktimizazioa, ze gero prozesu judiziala ere oinarrituta dago sistema berdinean, eta da biktima bera da gehienetan lekukoa, da beti lekukoa eta askotan da lekuko bakarra, eta ondorioz behai dagokio frogatzea gertatu zaiona, benetan gertatu zaiola, eta gaina beak esate duen bezala. Ondorioz, kasi momentu bat iriste da nun epaiketetan emate duen, zuk zeuk, ez, demostratu behar dezula, edo zu zeu zehala epaitua besteak ez izkizulako kuestionatzen, eta prozesu horiek dira gogorrak, luzeak, eta gaina askotan oso frustragarriak, ze aukera benetan bukaerako epaia zure aldeko ateatzeko oso txikia izaten da, probabilitate txikia dago. Baina, klaro, hori dena ez zaizu esaten hasieran. Mezu baldin badakarrekan salatu, eta salatu polizian aurrean, askotan gero jendeak sustuak hartzen ditu. Eta aldiz, alternatiba bat izan daiteke, behar bada beste bide batzutatik jotzea, salaketa bai, baina babes sozial baten laguntzakin, edo beste era batea, ez? Hemen saiatzen gera, hori pertsonaren lekuan jartzen eta ahalik eta erosoen egiten bide hori. Berak erabakita beti noraino iritsi nahi duen eta salaketa jarri nahi duen edo ez, edo hemen gelditu nahi duen, edo errespetatzen bere hitza. Berak erabakitzen du bere bizitza da eta guztia da zilegia. Eskerrak ematea puntura gerturatu diren guztiei, gugan konfiantza osoa jartzeagatik olako momentu gogorretan. Txanda egin duten guztiei. Bai, babestu gaituzten guztiei, Donostiako mugimendu feministari ere, elkarlanean aritu geralako denbora guztian erantzunak koordinatzen, behartzen guztiak kudeatzen, ez? Eta mugimenduari berari ere, azkenean emandako erantzunagatik eta hori, bat sentiarazteagatik eta izateagatik. Hori da, bai, holako erantzun, potente eta koherentea emateagatik, ez? Eta benetako apostu bat egiteagatik.